Batuz aldatu dinamikan martxan jarri zenuten, gainera indartsu dabil batean, bestean, ikusten da, eta hortxe ardaz desberdinak ditu, ezta? Argituko zeniguke zein dan, ze alorretan ari zareten lanean? Bai, batuz aldatu dinamika ez dakienari azaltzeko labur-labur. Nolabait esateko da, kontseiluak, Euskalgintzaren kontseiluak azken urteetan daukan proiektu nagusia edo, ezta? Nolabait gogoeta baten ondorio da, hain zuzen ere, zer gertatzen ari da Euskararen bizi berritze prozesuan, eta bizkortzeko aurrera egiteko eta eragingarri izan dadin zer behar den, noranzkoak markatze horretan, kontseiluak ondorioztatu zuen, iritsi zen ondorio batera, eta da adostasun sozialak lantzea eta zabaltzea ezinbestekoa dela prozesu horretan aurrera egiteko. Orduan, abiaburuan eta oinarrian hori da batuz aldatu dinamika. Hainbat eragile sozialekin, batzuk badira euskalgintzakoak, baina beste hainbat euskalgintzatik kanpo kokatzen diren eragileak dira, baina guztiak ere gizartegintzan ari direnak era batera edo bestera, oinarrizko adostasun batzuk ezarri ziren, ez? Horietako bat da euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa bermatzea eta bestea erabilerarako espazio erosoak sortzea. Edo, niri gustatzen zait esatea euskaldunontzako bizitza bizigarriak eratzen hastea, ezta? Orduan, 113 eragile uste du daudela momentu honetan, batuz aldatu dinamikan engaiatuta, diodan bezala batzuk euskalgintzakoak dira, asko, horietako batzuk kontseiluko bazkideak ere bai, baina badira euskalgintzatik kanpokoak ere, eta gaina horiek ere askotarikoak, esate baterako Atletik Fundazioa bada, baina baita ere erizainen elkargoa, badaude elkarte feministak, badaude migrantekin lan egiten dutenak, hau da, nolabait gure gizartearen askotarikotasun hori ere nolabait islatzen duten erakundeak dira. Eta helburua diodana, ez? Badakigu euskararen bizi berritza eraldaketa sozialeko prozesu luze bat dela, eta horretarako beharrezko ikusten ditugun adostasun eta oinarri sendo horiek jartzen joatea, hori norabidetzea nolabait. Ez da erreza izango, ez da, hainbeste eragilea, hainbeste adostasun, beti esaten adostasun oso hitz polita da, baina gero praktikan jartzea, batez ere behar bada, euskalgintzatik kanpora ere dauden eragile horiekin, edo iristen ez garen esparru... Bai, eta gainera nik uste dut, hain justu batuz aldatu dinamikarekin momentu honetan daukagun erronka nagusietako bat, gure proiektu zehatz moduan, horixe dela, ezta? Abiaburuan badago diodan bezala, akordio soziala edo esaten diogun hori, oinarri simple baina sendo horien gainean, baina uste dugu akordio sozial horiek nolabait politiko ere bihurtu behar dutela nolabait. Ez da, benetan euskararen bizi berritzea gauzatuko bada, politika publikoek garrantzia handia dute, eta orduan adostasun sozial horietatik akordio politiko horietara iristeare oso importantea da. Alde horretatik badauka talde eragile bat ere, 13 eragileek osatua, batuz aldatu dinamikak, berriro ere nolabait askotarikotasun hori bere baitan hartzen duena, eta momentu honetan daukagun hurrengo lana eta interesgarria izango da, esplorazio bat izango da nolabait, bi ardatz horietatik abiatuta zer irits daiteken proposamen politiko moduan. Hau da, goazen aletzera, esan nahi duen ezagutzaren unibertsalizazioak bakoitzarentzat, eta zer bide ikusten duen, eta zer esan nahi duen erabilerarako eremu erosoak sortzea, ezta? Bueno, horixe, datozen hilabetean egitekoetako bat. Askotan, nire belaunaldia, gu baino zarragoak, garai batean, atxikimendua, gazteak gaur egun, ez dute atxikimendurik, ez dute euskaraz hitz egiten, zer nolako balorazioa, dagoeneko aipatu duzu, eta dagoeneko esaten duzu, gazteak ere mugitzen ari direla. Baina askotan, pixu asko jartzen diegu edo eskakizun gehiegi edo zer nolako irakurketa egiten duzu alde horretatik?
Bueno, batetik nik uste gaztei buruz hitz egiten dugunean edozerri buruz dela ere, naiz eta tentazioa eta nien naiz lehenengo horretan erortzen, ez? Amonako ipoletaren rolean jarri eta esaten, bai, batez ere etxean, ez? Zuek! Guk, eta ez, banaketa hoiek egiten. Esango nuke euskararen biziberritzari dagokiola, hizkuntzaren auziari dagokiola, ulertu behar dugula daukaten testuingurua oso diferentea dela guk geneukan testuingurutik. Hau da, nolabait, bueno, gu baino, esatera noan bizkorragoak, ez da bizkorragoa direla, baizik eta. Hori ere bai, ziur. Hobe, Bueno, evoluzioa hori omen da, ezta? Ez da, izan nahi dut, egia eta hizkuntz trebetasunean, hau da, hizkuntza gehiago dakizkitela, izan nahi dut, portzentualki, gure aurreko belaunaldietan, baina batez ere, badaukate ia denek, ingelesaren ezagutza, eta esango nuke gainera bizipen bat guk ez dauka, edo izan ez genuena, ezta? Ze gure garaian, bastakit, horri biltzen ginen ez, kasetetan, hor letrak asmatzen, ez, eta interesa handia baldin bazeukan norbaitek, baliatu behartzun, aizpazagarra goren bat, edo anaiaren bat, edo bizilagunen bat, Londresera juten zala, eta Martinsekin batera, zera, ez, musika aldizkariak. Urrun geratzen zen, edo, bueno, bilaketa handi bat zen. Orain egunero daukat, ez? Ohean eta komunean eta toki guztietan, hau da, gorpuztutako hizkuntza bat eta gorputzera etortzen zaiena. Hor, euskaraz egiteko, euskararen aldeko hautua egiteko motiboak eduki egin behar dira eta sortu egin behar dira. Eta sortu sozialki egiten dira eta politikoki egiten dira. Hizkuntzei balio simbolikoa emanez, prestigiatuz, dibertsiorako eta entretenimendurako tresnak eskainiz. Hau da, gauza bada ezagutza ematea, baina ezagutzatik erabilerara jauzi hori egiteko, eta euskara hizkuntza bizi izan dadin, 22. mendera begira, motibogintza ere landu, motibogintza eta desiogintza, ez? Nik uste dut termino horiek ere jasi bar garela sartzen, zari gara ikusten beste herrialde batzutan, beren hizkuntzetan asko ari direla inbertitzen. Eta inbertitzen da araugintzan, hau da, urrutira joan gabe, mentxe, ez? Gure auzo estatuetako bat, Frantzia espezialista da, ez? Kuotak jartzen, ez? Bere frantsesezko ekoizpen guztiari, beraz badago araugintza, baina baita ere badago motibaziogintza eta desiogintzaren lanketa bat, kapital simbolikoan inbertitzerakoan, entretenimendu industrian inbertitzerakoan, kulturan inbertitzerakoan, balio simbolikoen referentzialtasunean inbertitzerakoan. Eta hortxe, ez da? Behar badago hankamotzago gabiltza. Bai, esango nuke, bai.